Eta eskolara nora joan zinen? Abadillara. Muntzastira abadillara. Abadiñoko eskola, Bai. Hango herriko eskolara, ezta? Bai. Da, gogoratzen duzu zein izan irakasle edo zure maisu, maistra edo zeinek izen duen edo? Gerra horretik, hamar urtera arte bakarrik eskola, gero gerri etorri izan da. Maisu maistrazien, maistri izan da hilaria, da maisue da txagatxa. Vale, igual da, vale. Eta orduen gerri etorri zanien, ja eskolie eten izan edo...